Gaur azalduko dizuet nola egin Driven daukagun karpeta baten segurtasun kopia. Bi era eukiko nituzke. Bueno, hemen adibidez daukat mintegia, mintegikide guztien konpartituta daukagun karpeta eta bertan mintegiko kideek ditugu material guztiak sartuta. Bale, aldian behin egin behar da segurtasun kopia. Bada ezpada, norbaitek nahi gabe zerbait borratu edo mugituko balu. Bale. Orduan, aukera bada karpeta hau deskargatzea, ordenadorera jaistea. Bale. Hori nola egiten dut. Eskubiko botoiarekin ematen diot karpetari eta aukeren artean daukat deskargar. Eta hemen joango zait deskargatzen. Denbora utziko diot. Beste aukera bada aplikazio baten bidez. Bale, aplikazioa erabiltzeko Chrome egon behar dut Chrome navegatzailean eta aplikazioak erabiltzeko egon behar naiz Chrome navegatzailean sartuta. Hau da, erabiltzaile bezala sartuta. Hemen nirea ez badago, nirea sartuko nuke edo bestela egin beharko nuke añadir persona. Chrome navegatzailean gure erabiltzailearekin sartuta gaudela, daukagu aplikazioetan, hemen ikusten duzue, ikastetxeko guztio daukagu instalatuta copy folder. Driveko karpeta kopiatzeko, ze berez Drivek ez du uzten karpeta kopiatzen. Egingo aukeratu karpeta, hemen daukat, baina ez banuke topatuko, jarriko nuke izena, izenaren hasiera, eman bilatzeari, eta hemen agertzen da. Aukeratuko dut, eta besterik gabe, kopiatzeko izango dut. Bueno, ikusten duzue, badoala kopiatzen doa, bat eman ez niona, Drivera ikusten duzu sortu dela ja kopia. Eta hau izango da kopia. Hemen jende asko sartu daiteke, mintegikoan, mintegikide guztiak, baina hau da nire kopia. Hemen inor ezin du sartu eta hor segurtasun kopia egongo da, bada ezpada. Bueno, eta hasieran esan dizuet, esplikatu dudan lehenengo aukera dela ordenagailura jaistea. Hemen ikusten baduzue ja nire ordenadorera jaitsira da eta dago artxibo konprimitu bezala. Hor gordeko nuke, bada ezpada, beharko banu segurtasun kopia hori. Besterik gabe, baliogarria izango zaizuelakoan, hurren arte.